Kaixo, hau da zero gipua? Bai, zen ezu. Bala da kizue kokodrilo bat edo iesi edo egin da nortikan? Bai, ato iesi zan. Beretan, ez da egia izango, no? I, nien hau brometako, eh? Jo, ez da egin orde izin ez daitena. Bipai, kaixo. Egun nani. Zeitek ikero laneko ropatik? Ah, claro, es que hameste lanekin da, terrepetian daitu diazu bastu interpentzio. Importa da, ez pasai zu guen zilu. Bueno, bueno, ba, konta burn izuna. Neon lotan, ez nau naiz, eta ju naiz etxeko zapatia kartza eta kokodrilo azio, no? Venga. Ba, bietz, hor txe zion? Ez tezun, ez tezun. Baitu iazpilla. Baitze, hor ez tezun. Ta hori zer daba? Hori, hori iazpilla normal bat. Bueno, ba, lasko ingo nintzen. Gaixotuko da hongo ez, eh? Ez dakik, baina nik hor zoz ikusi, eh? Ba, urrengo antzeko lagu hagin bertu ez, hor krokodilo bat ikusi, ah? Bueno, pentsauko, ja. Ontako ditu hain bat jazu, lanian nebola, baina gaur kliente askokin. Bueno, bueno, barka du. Ikusiko da urrengo. Urrengo, ez. Ur. Adio. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Zer gertatzen zaizu, gazte? Ba, nik ikusten kokodrilo bat, eta beste inorrek ez ikusten. Bale, ba? Hori normala, lasai. Jende asko etorri za. Benetan? Bai, benetan. Medikuntza batzuk eman izkizu? Bueno, egunon, kaixo. Kaixo, egunon, medikoak egun handit. Bai, noski, hori eman izkizu. Bai, kokodrilo fia, kokodramina eta kokodroloto. Bueno, ba, hartu egin hori. Hemen txedaude, egunearek bat jatu behar duzun. Bakoitetik bat. Bale, eskerrik asko. Bale. Agur.